guztioi eta ongi etorriak gaurko aurkezpen jaialdi honetara. Tximeletak etengabeko metamorfosia Euskal Herriko gazte borrokaren istorioa da. Belaunaldi eta eremu ezberdinetan gazte borrokari ekarpena egin dioten gazte guztien istorioa da. Zuen guztion istorioa. Egitasmo honen bitartez, 3 hamarkadetako borroka luzeari aurpegiak eta irudiak jarri dizkiogu. Historia pantailara eraman dugu. Gaur, historio hori bera kontatu nahi dizuegu. Dokumentalean jasotako kontakizuna oholtza gainera igoko dugu. Gazte borrokaren istorio musikatua, istorio antzestua, istorio errezitatua edo kantatua plazaratzera gatoz, hainbat lagunen laguntzaz. Eskerrak eman nahi dizkiegu hona gerturatutako guztioi, proiektu honetan emandako laguntzagatik, baina batez ere, kontatu ahal izateko istorio bat eman diguzuelako. Eskerrak eman nahi dizkizuegu, zuek zaretelako kontatzera goazen historiaren protagonistak. Eta nola ez, eskerrak eman nahi dizkiegu ere, historio honetan parte diren, baina hona etortzerik izan ez zuten guztiei. Bereziki, dokumentalean agertu arren gure artean egon ezin daiteken jaioneri. Musu eta besarkada bero bat zuek guztiontzat. Aztera goa. Haiku bat omen da, ez? 7 silabatako Japoniako poema baten ekarpena, ez? Bai, tximeletak ez du inoiz ahazten, ez? Bere garaian harra edo zetarra izan zena, ez? Ez errez garenean, izan gaitezkeen guztia gara. Nor garen, non gauden eta nora goazen ez dakigun segundu horietaz ari naiz. Segundu horietan, denbora ez da existitzen. Geure ez, bakarri gaude ezerezaren koordenadatan. Lo gaude, baina esna. Arraultzatxo gara, oraina, une hilkor bat, bizitza oso baten abia puntua gara. Sekula ez da jakiten, irrien truke, ni bakar babe ez duten, ikote ona egiten, gorpuz desesperatuen, galduriko bi harima, batuaren bi biktima,
alkoholaren ausardian. Agian nahiko edanda, agian gaurko barranda, batek daki gaurragian. Beroak sua du amets, mutilak uistonak etu, eta neskari galdetu zigarrorik nahi duenez. Neskaren ez bainek ezetz, ere ez bainen numela, soilik desio dutela. Esan diote irrikan uistonaren indiritan, baldin baleuden bezala. Airea dago airean, itxiliete taberna, etiko proposamena, zurean edo nirean, eta etxera bidean. Amodioa zizketan, eta gelako krisketan, ez bain guztuen irrikan, aurrere itxaskirrikan, izango da maindiretan. Izerditik izerdira, arnaz estuak zabaldu, izara artean galdu, eta barrura berira, batera lokartu dira. Eta ez dakit zergatik, edo agian badakit, zurrunka truke biek amen segitute, bakoitzak bere aldetik. Egun berri bat jikida, arropaka gudo jantzi, eguzki printzak distantzi bilakatu ote dira, orain elkarri begira. Gauak emandako xarma, egun sentia darama, benetan ondo pasatu, agian deituko dizu, beste bat arte laztana, ahalik azkarren handi, aldegin beharra dago, bezperan baino utsago, sentitzen dira oraindik, da ibakar dade handi. Lehenago ez zekiten, orain ez dakitakiten, damuen truke, bi bakardadek ez duten, bikote ona egiten. Bueno, Gabo, egia esan, kriston marroia entxufatu diate hauek, bai? Hau da, 80. hamarkadaren gainean hitz egin behar dizu. Bueno, postu nau, ez diaten eskatu 70. edo behintzat bere bentaja badauka. Eta gainera eskatu diate testu bat egiteko, eta ez die kasurik egin, ez baitu testurik egin, bai? Zaila egiten zitzaidan testu batean biltzea hamarkada guzti hortan gertatutakoa. Nahiago du kontatzen, kontatu egingo dut. Baina kontatzen bezala nazi, ez? Banuka, bote prontoko idea zen, bueno, zerbait karakteristikoarekin, ez? 80. hamarkadako zerbait ezaugarri batekin. Horan buru etorri zait, ordungo paiasoak, ez? Eta zen, hasiera perfectoa da. ¿Cómo están ustedes? Eta bana, bien, eta orduan nik, listo, hor ja ondo hasten nintzen, ez? Baina gara, zuek, ¿cómo están ustedes? Ez duzu ezagutzen asko. Eta horren faiatu egiten dit. Eta orduan, erabaki dudana izan da, utzi hori dana, eta sentsazioetatik hitz egitea.
eta sentsazioen bidez hitz egitea 80 hamarkadaren gaina. Berez, badakigu, azken finean, 80 hamarkada, ez askotan mitifikatu izan den kontu bada, batxartu egin da, ez ere baita mitifikatu behar. 80 hamarkada izan da, gure progresio hontan, norbere bizitzarena, historiarena, gure iraultza propioaren progresio hontan izan den tarte bat, bere argi eta bere ilun guztiekin. Mitoen atzean egi erdia daudelako eta egi erdia daudelekuan guzur erdiak daudelako. Orduan, dana bere lekuan eta dana dagokion neurrian hartuta zentzu hortan. Franco izan eta urrengoko hamarkadire. Karo, hamarkada hortan gauza asko pasatzen dira eta hasteko badago bilatu nahi bat. Gauza asko zabaltzen dira, aukerak zabaltzen dira, arriskuak ere bai zabaltzen dira. Eta orduan bilatze bat da, bilatze hortan ikustu badagoen elementu importante bat, identidadearena, norbere identidadearena. Baina ez dut ezer deskubritzen. Gazte denak berez baitauka identidadea bilatzearen nahi eta gar hori. Eta guk orduan ere bageneukan. Eta orduan erreferenteak behar genituen. Eta erreferenteak bilatzen, ahalegindu eta lortu genituen. Eta nik buruan daukat, lehenengo referente nagusia izan zen Latinoamerikako iraultza nazionalak. Salvador, Nicaragua, Guatemala, gutako zenbatek esote dugun zenbat aldiz abestu gabetan, ordu txikietan, Nicaragua, Nicaraguita, Nicaragua, Niquerer. Zek, abesti edara eta zer bete egiten gintuen horrek ez. Referente importantea zen. Eta baita be, nazio artean, bazean beste referente importante bat zen Soviet Batasuneko iraultza. Eta baita be, horren oinarrian, marxismo-leninismoaren fundamento teorikoak. Ikasi egin nahi genuen, beste iraultzetatik ikasi nahi genuen. Eta hortan saiatu ginen. Eta neurri batean, baita ikasi be, neurri batean egin genuen. Baina hor bakoitzak bere referenteak zituen, eta bagenukan be etxean erreferenteak, eta gure referente nagusia zen Argala adibidez. Eta baita be txiki eta otaigiren fusilamenduen oihartzunak entzuten genituen, oraindik. Eta txikiren epitafioan ipintzen duen Che Guevararen esaldiak idazten genituen institutuko klasifikadoretan. Eta esaldia, duda barik, mañana cuando yo muera, no me vengáis a llorar, nunca estaré bajo tierra, soy viento de libertad. Zenbat aldiz klasifikadorean idatzita hori, idatzita. Horretik dirauena. Baina, karo, 80 hamarkada oraingo moduan oso politizatua zen, eta hor bakoitzak bere referentzia bilatzen zituen. Eta hala batzuk ginen abertzale, independentista eta sozialista, baiz eta askotan jakinea zer nahi genuen. Baina beste batzuk beste referente batzuk zituzten. Batzuk ziren troskistak, maoistak, libertarioak, autonomoak, anarkoabertzaleak, kriston saltza geneukan hor. Baina behar bati erantzuten ziotelako, identitate behar bati, bilatzeari, aukerak zabaltzen ziren, aukera hortan bide bat egin beharra zegoen. Horan bakoitzak bere bidea egin zuen, guk gurea, eta bakoitzak berea. Eta gainera be, nik uste du esan daitekela, bata bestearen identitatea reafirmatzen genuen, bata bestearekiko geneukan desberdintasunen arabera ere bai. Ondorioz, esan ditu da, ez ginenak hain ondo konpontzenek guztien artean. Naiz eta danok pentsatu igual, hori jau jasela bat, ez zen horrela, inundik inora ben. Hor zaudetela jarraitzen dut, ez zait ikusten, osea, lore hongo, eta jan milazter amaitzen noa, ze batzu ja pildurtuta be hasiko, ja pildurtzen hasi dira, bai? Claro, baina aipatzeko da be, eta importantea da aipatzea, claro, bagatoz 70 hamarkadatik 80. 70 hamarkadan langile borroka klase kontzientziaren gorakada itzela ematen da, 80 hamarkada horren beherakada da. Eta gainera be, krisi ekonomiko sakon batean. Eta, nolabait, bermoldatze industrialaren inguruko politikak implementatzen egin zirela. Eta hor dago La Naval, hor dago Euskalduna, hor dago Altos Hornos. Eta horre berape sortzen du giro, nolabait, etorkizunik gabea, tristea, nihilista, bizitzen ikuspegi bat determinista be sortzen du, ezta? Eta horren esponentetako bada, hasieran entzun dugun Barripen abestietako bat, baina ekarri nahiko nuke, ze musika horren adierazle da, ekarrika nahiko nuke guretzako referentak zirenak, ez? Ze, klaro, atzerritik, Espainetik, bazeuden referente batzuk. Nik goratzen ondo, ez? Enrique Illana, Los Pecos, Dúo Dinámico, 15 años tiene mi amor. Bueno, gure referenteak egitu, eta ziren Barrip, Parabellum, Tijuana in Blue, Cicatriz, La Polla Record, Kortatu. Hoi ziren gure referenteak. Eta gainera hauek garrantzitsuna mezua zen. Mundu guztiak
zekien zerbait egiten, danok egiten genuen zerbait, ondo txarto berdin zer esaten, zer adierazten genuen, zen garrantzitzuena, sustratua, oinarria, zen garrantzitzuena. Eta nolabait esan dudan egoera horren beste punta, ez? Eskorbutoren antitodo kantak, ez? Dio moduan, ez? Nada más nacer, empiezan a corrompernos. Crecemos y envejecemos en absoluta sumisión. No hay amigos ni enemigos. Lucha necia. Todos contra todo. Hau da, optimismorako zegoena, bazegoen nolabait, bide horrek, beste norbait eraman zuena. Bakoitzak bere bideak aukeratu zituen. Baina era berean, guk esan modan kordaturekin dantzan egiten genuen. Sarri, eta sarriren iesaldi ospatzen genuen, Hotel Monbar, Natal, gogoratzen genuen, zu harrapatu arte. Eta maite mintzen ginen, Silvio Rodríguezekin maite mintzen ginen. La era está pariendo un corazón, rekurtu ditzen ginen. Eta gure referentziako hiek ziren, horren baitan ulertu genuen gure bizitza eta gure oinarriak. Eta honekin batera baita be drogak. Drogak, speedgauak, asko, heroina, iesa eta heriotza. Gure garaiko nork ez dauka familia inguruan. Iesa eta iesak heriotzen eramandako norbait, ezta? Eta bueno, orduan, amaitu behar duanez, amaitu egingo dut. Eta nik uste dut esan ezakela, 80 hamarkadako oinarri fundamentala izan zela inkonformismoa. Eta sistemaren kontrako garra. Eta referentzia berriak hartu eta Euskal Herriratzea. Eta bide batekin, lehengoek egin zutenari eutzi, eta onaino, ekarri ramesa duten notara, bolkatu eta bota. Eta bai, eta nik, egiz hemen aitorpen bat egin behar dut. Ni, 80 hamarkadan, jebia nintzen. Orain ez, bueno, igual bai, baina ez itxuraz. Bai, evidentea. Baina landa guzti be, jebia izan dabe, Eskorbutoren letrak maite genituen, maite nituen. Eta horrekin, letra zati horrekin, amaitu egingo dut. Eta dio, cuidado, os avisamos, somos los mismos que cuando empezamos. Eskerrik asko, tan. Mokeko entzat zuen sumizioa izateko izan behar zinen antimilitarista. Eta gu ez ginen antimilitarista. Nik gero bihurtu mintzen antimilitarista. Nik argi neukan esan soldaduskarik ez nuela nahi egin. Eta ez ni joala, alba nuen behintzat, ez nuela kolaboratuko sistema horrekin sumizioa eta rebeldiaren gatik, gehien bat kontzientziaren gatik. Baina gero kontzientzia igual geroago etorri zen, ez? Eta mokeko entzat guk hasi ginen, kasi ez, akusatu gintuzten desertoreak izatean. Ez izatean benetako insumisoak, ez? Ze guk azken finean insumiso egiten ginen, gure ipurdia salbatzeko, eta neurri batean egia zan. Egia zan, baina azken nik uste jente gehiena mugitu zena insumiso egizena izan zala bere ipurdia salbatzeko. Eta hortietatik batzuk kontzientzia hartu genuen eta gero implikatu gara beste borroka batzuetan. Orduan, argi azalduz, Estado Espainolaren ejertzitoak, ejertzito imperialista eta kapitalista izateaz gain, ejertzito zapaltzaile bazela Euskal Herriarekiko, guk planteatu genuna da, nik uste, lema berarekin argi usteko gure eremua desberdina zela, ejertzito honen kontra gineo dela, baina honen kontra gineo dela. Hau da, etorkizuneko Euskal Herri batean, garai hartan gaur egun dagoen eztabaida antimilitarista hori de gizarte zibila eta ez genuen garatua. Orduan, oso argi utzen genuen, guk ez genula zarantzan jartzen, oraindik eztabaida hori zabalita zegoela eta ikusiko genuela etorkizunen Euskal Herrian ejertzitoa beharko genuken ere ez. Baina guk printzipioz ez genuela uko egiten etorkizuneko ejertzito horri. Baizik eta uko egiten geniona da gaur egun dagoen ejertzito zapaltzaile horri eta bere jokatzen paperari. Orduan, lema horrekin, soldaduzka honi ez, hori zen gure identitate zeina bat. Jarraren historian milaka gazte egon dira, baina askotan laukatu ere izan gera, ez? Eta bai, soldaduzkan gure posizioa aski ezaguna da. Esaten ginuan soldaduzka honi ez, eta soldaduzkara jun behar zala ere bai. Eta era berean ohartzen ginean, Europan parekorik ezauan olatu insumitu bat sortua zela eta gu geu ere tokizkanpo eta
eta lekuzkanpo ginela. Vengan todos a sacar de carga y todas. Está diciendo que se baje. Está diciendo que se baje. Betiko lekuan, noiz. 10 minutuan. Ados. Apa? Ayo. Magia. Pasa. Rubio, ¿qué? Rubio, ¿qué he dicho? ¿Que yo? ¿Qué? ¿No se puede estar aquí o qué? Estamos en una democracia, ¿no? ¡Somos gays! Bueno, cigarrillo. Cigarrillo.
Química. ¡Química! No sé si debo ir, tengo que trabajar. Debo salir de esta tumba mortal, no me puedo mover, imposible salir de esta tumba mortal que es vivir sin dormir. No me puedo mover, no sé qué hacer, no puedo salir de esta trampa mortal que es vivir sin dormir. Nunca te pares, sígueme, nunca te pares, muévete, nunca te pares, súbelo, nunca te pares, báilalo. Hey, hey. No sé si debo ir, tengo que trabajar. Trabajar ya. Mira cómo me río más. No sé si debo ir, tengo que trabajar. Debo salir de esta tumba. Guantiek! ¡Hostia! Bagenuen idea gure, ez? Norberak berean ekitea, baina momentuak bilatu behar direla denok batera jotzeko, ez? Osea, bagenekien eta indikatiboak genitun, pixka bat ari zela etortzen, insumisuaren mugimenduaren termometroak gorri-gorrian zegoen, ikasle mugimenduan ere gauza ederrak zeuden, errepresioaren kontrako erantzunean gazte pila bat ari ziren antolatzen eta nabarmentzen, eta guk antolatzen genitun, bueno, ez dakit, kanpaina eta ekitaldi guztietan indikatiboak positiboak ziren, ez? Gure autokritika ulertua zela, eta baina ez genuen bilatzen formula bat denok batera jotzeko, ez? Bai, gure atzak eta bai, bakoitzak bere tekla, baina batzutan ukabil bilakatu behar da, eta denok batera jotze horrei forma hori eman genien, ez? Bueno, guazen egitera gazte topagune bat, espresio guztiak bilduko duen gazte topagune bat, lehen izan zirenak, orain gaudenak,
eta guazen etorriko direnei ere eredu bat eskaintzeraz. Eta hori egiten badegu, gu poz-pozik ez. Eta gu, esaten dugu baiet. Beraien sistemaz ez dugula ezergatik nahi. Espainol eta frantses sistema zabaltzaile eta asesinoarekin apurtu nahi dugula.
baten miradi Aika mutil jeikiadi Zurik baten miradi Aina usia Eredu arrotz bat jarraika nahi gintuzten bitan sailka baina mesten degun euskal herri hori degu zaita aika odei, odei aika eguzkia irten baita. Ze agintari ta ze lider erran dugu mila bider gazte gira herri gira bagira nor, bagira zer, argitu da mila bazter, itzaleko lanai esker. Nola beti azaroa ezten gure gaztaroa gure hitza degu muga mila bider igaroa kantu hau batzera doa Salvador eta Laboa. Gorria da gure izarra argitzeko du beharra naiz herrian noizbait batzuk ezarri nahi zuten marra zer egoa, zer iparra ez algira bat bakarra. Rebeldia ta sormena kaosa da gure ordena gutasun bat sortu dugu norberetik datorrena kantu bat da gu garena mila doinu dituena. Lehengoa da eredu horri esker hor gaudegu oraingotik ikasita irakatsi dezakegu naiz guri egalak kendu gure ametsak jarraitzen du. Lur batean errotzeko ta berekin arrotzeko inposatu nahi diguten ta eredu arrotzeko
Mundu erori bakoitzeko dago berri bat sortzeko. Aika mutil ez eseri, musu bat ez daudeneri, sarri asko ez da aski, ta aski ez da gehiegi. Izan zen ba, izan bedi, jarrai aika eta segi. Da ere oso kultura militante desberdinak zirela, garaiko jarraikoa eta garaiko gazteriakekoa. Ni horitzen naiz, hasi nintzenean haiekin harremanean, zer ikusirik ez zuen ia. Gure dinamika nazional zurrunak maila batean, indartsua baina zurruna, eta hauek aldiz gehiago manejatzen zuten oso tokikoari begirako dinamika, nik uste dula anitzago bat zentzu hortan. Bere gauz nintzako oso honekin. Azken finean, guk gure bureri sarri jotzegun galdera izan zen, nola da posible eraikuntza nazionalen estrategia bat gauzatzea, baldin eta eragile nazionalik ez baditugu. Zelan egingo dugun posible eraginkorra izatea estrategia nazional bat, sujeto nazionalak ez baditugu. Eta erronka horreri Euskal Gazteriak nolabaiteko erantzun bat eman behar zion. Joan egiten eskolegia egituratzelat, eraikitzelat, eta hortako ala beharrez behar ditugu antolakunde nazionalak. Honi funtsezkoa zen garaian eta funtsezkoa da orain. Erakunde nazional bat behar balin badugu, erakunde hori berria izan beharko da, ezta? Eta guk esaten genuen berria bi zentzutan, ez? Batetik nazionala izatearen zentzuan, bai? Eta orduan argi zegoena zen ezin zela izan, jarrairen edapena iparraldera, eta bigarrena ere hausnarketa zen berria izan behar du ere, eraberritu beharko dugulako ere gazte estrategia, gazte antolakundea eta eraginkorra izango den egiteko modu batzuen gaineko hausnarketa oso bat behar zelako zentzu hortan, ezta? Bere momentuan Aikaren sorrerak nolabaiteko egoera oso berezi bat sortarazi zuen Euskal Herriko panorama orokorrean, ez? Azken finean, jarraik bere bilakara historiko handia bazeukon, batez bere hegoaldeko perspektiban, Gazteriak baitere beste plano batean, baina bilakaera garrantzitsu bazeukon, eraginkortua zegoela iparraldeko errealitatean eta Gazteriaken errealitateari erantzuteko. Eta nolabait ere, bien batasunak sortaraz izan zuen bestelako bitarteko edo eragile askoz ere importanteago bat, garrantzitsuago bat, baina bereien bilakaera edo bilaren kapital humano politiko guztia baina haratago zijoan, ez? Aika mutil jeikia di, argia den miradi. Abesti honekin jaio ginen 2000. Urteko apirilaren 22an. Abesti honekin eman genion sorrera Aika izeneko proiektu berri honi. Euskal Herriko zeru gainean izar berria aurkeztu genuen momentutik argi geneukan izen honen pean, irudi honen pean, egitasmo oso bat genuela mamitzeko, hazteko, gorpuzteko. Erakunde nazional hori, bere momentuan Aika izango zen hori, guretzako etzen helmuga. Etzen prozesu egonkortu baten emaitza, baizik eta kontrakoa. Guretzakoa zen erakunde nazional bat sortzeko abiapuntua. Ordu horretan, atean, golpe gogorrak eta hori bakentzun genituen. Eta hoetik altxatu bezain laster, segundu bat besterik ez genuen behar izan ulertzeko zer gertatuko zen.
genekien, edo nik behintzat ez nekien, beraren edo nire bila zetozen. Bere izena esan zuten, eta ni gela batean sartu ninduten. Bakarrik, hotzez, beldurrez dardarka. Bera entzuten nuen, etxea miatzen zuten bitartean. Eta behin gela guztiak miatu zituztela, beretaz agurtzeko aukera eman zidaten. Musu bat hori da bakarrik gogoratzen dudana. Hitzak asmatuko ditut, baina maite zaitut, lasai egon, horrelako zerbait izango zen. Eta dena amaitu zela edo amets gaiztori amaitu zela pentsatu nuenean, nirekin bi polizia geratu ziren, bera beste etxe batera eramaten zuten bitartean. Eta hor entzun nuen, bost egun horietan zehar, berari gertatuko zitzaiona, ondo deskribatzen zuen esaldia. Beraiek esan zidaten, txoritxoak entzuten zirelako. Oyes a los pájaros cantar, es que nosotros hacemos cantar a cualquiera, a cualquier hora. Nik uste dut ez direla hitz gehiago behar, ulertzeko zer gertatuko zen hurrengo bost egunetan. Inoiz, sentitu naizen bakarrik eta beldur gehiagorekin egon nintzen hor bakarrik utzi ninduten azkeneko momentu horretan. Baina ez dakizu nola, ez dakizu nondik, baina indarra ateratzen duzu eta aurrera egin. Eta lehenengo gauza telefono erostea izan zen, kontaktuan egoteko eta gertatu zena ikusteko. Eta hor, golpea bikoitza izan zen, bera bakarrik ez, beste hamarnaka, gazte ere bai atxilotu zituztera jakin genuenean. Laugarren egunean, Madrilera joan ginen. Pakete bat prestatuta hori bai, eta lagunen zerrenda bat, bada ez bada, beti txarrenean jartzen zera ez. Eta esango dizuet, Madrilen lagunekin eta senideekin, egun guzti horietan, mokaurik probatu ezin izan nuela, eta hor Madrilen lehenengo zehozer eraman ari izan nuela ora. Eta barre ere bai egin nuen, gezurra dirudi ezta, horrelako egoera batean. Baina egin nuen barre, nolakoa denez, elkartasuna eta maitasuna. Bosgarren egunean, denok espero genuen, baina inoiz entzun nahi ez duzuna albiste eman zituen. Guztiak barrura bat izan ezik, noski, bera ere barrura zijoan. Eta Madriletik bueltako bidaia, inoiz egin dudan bidairik okerrena izango zen. Eta hor geratzen gara, ni bezala, beste ehundaka gazte, lur jota, minduta, indarrik gabe aurrera egiteko, baina bazeuden batzuk hor jarraitzen zutenak. Zeren ezin duzue imaginatu zer den gazte topaketetan 40 gazterentzako aulkiak utzi zituztela ikustean. Edo Bilboko manifestazioan hainbeste gazte zinetela ikustea. Hori ez dauka preziorik. Eta horrek, indar horrek, minduta eta beldurtuta eta indarrik gabe gaudenontzako urrea da. Zeren, momentu batean, agian egunak, asteak edo hilabeteak pasatzerakoan konturatzen ginen. Euskal Gazteriako badugula txor berezi bat. Indarrak hemena aurrera egiteko beti. Eta momentu batean, horre eserita ginen guztiak altxatzea erabaki genuen. Zeren genituen altxorrik handienetakoak edu zizkiguten. Baina geneukan beste altxor hori, antolaketarena eta ametsak egi bihurtzeko aukerarena
eta gure ilusio guzti horiek ez zizkigutela inoiz zapuztuko. Eta ni altxat nintzen, nire bizia egitea aurrera jarraitzera baki nuelako, eta hori gabe ez nuelako ulertzen. Eta besteekin hor lanean zeudenekin hasi ginen ibiltzen, ni eta beste asko. Aurkitik altxatu ginen eta bidean gaude. Hasta que pudimos estar con él. Cuando la primera vez que le vi a Egoy, que fue Entre Cristales, la primera... Joder. Es increíble, es mucho más doloroso no llorar que llorar. Es mucho más doloroso, ¿no te parece? Es mucho más doloroso. Yo no quería llorar para que él no se viniera abajo, él no quería llorar para que no nos viniéramos abajo. Teníamos los cuatro los ojos como... Y no lloramos. No lloramos. Por nada del mundo quisiera estar aquí, pero ya que estoy, vamos a sacar lo bueno que tiene esto. Y realmente no sabe nadie la de cosas buenas que hemos sacado de todo eso. Yo tengo el recuerdo cuando el primer bis que tuvimos, el primer bis, bueno, que era el 12 de octubre, y en aquella sala empezó Iker a contar un poco la tortura y se sentó. Y entonces se levantó su padre y sin decir nada se puso detrás de él y empezó a acariciarle. Todavía lo cuento y se me saltan las lágrimas, acariciarle los hombros, los brazos, la cabeza, como parece que oías, hijo mío, que aquí estoy yo, que te voy a cuidar, ya verás cómo no te va a pasar nada. A veces lo he hablado eso con mi hija y dice, yo es que en ese momento digo, pero qué grande es mi padre o qué es esto. Fíjate, de tal manera que esa sala de Soto yo le tengo cariño. Vamos a intentar que no nos sigan tirando y a seguir en la calle, aunque llueva. Hor bai, jasarpen guztian gainetik, hori lortu izan dugula, ez? Igual ez gure helburuekin, azkenean bai halako jasarpenak ez eramaten zaitu azkenean dinamika batera nun igual ezin dotzasun, ez? Benetan zure proiektuari aurrein eta lasaitasun batekin, ez? Aukera guztiekin gaztiekin lasai antolatu, baina bai barela momentu batzuk eta nik uste batez be, kanpora begirako ekimenak, baina barrura begirakoak, ez? Jasarpen guztia zaratago, txakurtuta egotia zaratago, lortzen ginoan bilerak itxia, lortzen ginoen eztabaidak ematia, lortzen ginoen ondorixo batzuk etaratzea eta horrekin gaitxu, momentu haietan indakuak eraman gaitxu gaur egungo egoerara, eta hori bai dela nik uste aipatzeko, inungo momentuan ez gazelako ez gora begira gelditxu, ez gazelako etxera jun eta ez gaitxuztelako gelditxu, ez? Izugarrizko elkartasuna sortzen da momentu horietan jendearen artean, ez? Bizitzen dituzun emozioak, ez duzu beste egoera batean bizitzen, beraz,
hori zaila da saltzeko, baina hori ezin dizute kendu, ez? Gure sorpresarako ere, nolabait ere kontraefekto bat sortarazi zuen, ez? Eta guk ondorioztatu izan zen konkretuki hori. Gu epaitzetik, eta nolabait ere gure bitartez Euskal Gazteria epaitzetik, Auzitegi Nazionala eta estatua izan zela epaitua bukatu zuena izaten. Euskal Herrian bai behintzat, eta ez bakarrik Euskal Herrian, inkluso Euskal Herritik haratagoko bestelako atxikimendu eta babes edo solidaritate edo elkartasun sare itzel bat sortu izan zelako, ez? Orduan, hori izan zen momentu batean, Euskal Herriak eukin izan zuen garaipen politikoa. Zuei, kuneteruoi, fasistoi, frankisten oinordekuoi, akabau jatzuela txoiue, akabau da zuen txoiue! Eni galdegina izan zait, mintzatzea militantzia sumetik, partekatu dituzten borroka zein hausnarketetaz, eta ene inguruko beste hainbat lagun gazterekin bizitutako zaitasun eta momentu zoragarrietaz. 24 urte ditut, eta egia erraiteko gauza guti ditut transmititzeko, ez delako aspaldi militantea naizela. Baina berdin du, baditut beste milaka gauza partekatzeko, ilusioa, grina eta arrotasuna initz. Ilusioa geroari begira, grina borroka fase honi begira, eta arrotasuna atzotik orain arte eginden guziari begira. Orain arte gaur zainitz aipatu dira, eta dokumental honek barnebitzen ditu azken 30 urtetan zapalkuntzaren aurka eta askatasunaren alde Euskal Herriko 7 provintzietan gaindi egin denaren parte bat. Gauza desberdinak egin dira, garai desberdinetan eta molde desberdinetan. Baina denek badute berdin den zerbait. Ene ustez behintzat, denek dute herri sentimendu, konbentzimendu bera. Denek dute gazte izaera. Transmititzen denaren gauzarik ederrena hori baita niretzat. Errezetarik ez. Garaiak garai, belaunaldi bakotsak ekarri du berea. Akatsetatik eta lorpenetatik ikasiz noski, baina berea egin du, berea bizitu du eta berea sentitu du. Eta bihar? Bihar gaurtik. Gaurtik eraikitzera, gaurtik irabaztera eta askatzera. Lekukoa guk ere hartuz, eta garai hauek borrokatuz. Ez baita bidea erretsa izanen. Kapitalismoak geroz eta gogorago jotzen du, bakartzen gaitu, manipulatzen gaitu, intseguritatea sortzen digu, guztiz kanpo uzten gaitu. Etxeko lau paretetatik kanpo, lanetik kanpo, edota jendartetik kanpo. Baina horrek, krak eginen du momentu batean. Bakar batzuen mesedera kalkulatua den sistema honek ez du gerorik, hori argi da. Duinki bizitzen albai gira. Eskubide guzien jabe, beste politika batean eta beste eredu baten baitan. Argi da Euskal Herria ezkerretik eraikiko dugula, herriz herri eta arloz arlo, hautsiz orain arteko ereduarekin. Garaian egin duten bezala. Herri honek bizitzen duen gatazka politikoa gainditzea ere ez da erretsa izanen. Eta ez dut uste erretsa izan zen ere beste hamarkadetan. Minberatsua eta luzea izanen da. Alde bakarrekoa baita erabakia. Espainiar eta frantses gobernuek borondate politikoa guziz alde kontrakoa dute. Ulertua dugu uste dut. Baina behartuak izanen dira. Horiek ere ulertu beharko dute. Eta onartaraziko diegu. Hori egan eta ez dut hemen txapa egiteko asmorik. Baina komentzitua naiz lortuko dugula. Badugu froga. Gazteriak jakindu beti adaptatzen fase desberdin guzieri. Jakindu beti hausnartzen, bere burua berkokatzen, borrokatzen eta sistema hau iraultzen. Honek ez du metamorfosiarik. Segurtapen horrekin aintzinagoa zela uste dut.
naiz eta errepresioak gogor jo duen, ez gaituzte gelditu, oztopatu gaituzte. Horren froga hor girela, eta egindako guziak balio izan duela gaur egun arte heltzeko, argi da. Tximeleta edo ene hitzetan pinpirin bakotsak bere egalkadaz paretak mugitu ditu urtez urte. Eta orain badugu hainitz asmatzeko, gaurtik aintzina ere, baina uste dut gaur ere argi ikusten dugula ez girela zerotik abiatzen. Eredu berriak jogatu eta bizituko ditugu hain segur. Euskal Herriko errealitate desberdineri egokituko gira. Ikasiko dugu elgarrekin lan egiten eta elgar ezagutzen. Kezkak ere izanen ditugu. Baina oroz gainetik gazte indarraz herri hau askatuko dugu. Eta bukatzeko, haupa zuek. Haupa bideo hau egitea alegin duten guziak azken urte guzi hauetan. Haupa egileak ere kriston lana egin dutelako. Eta orain militante bakotsak segi dezala bere hitza hartzen. Segi dezala bizitzen duena kondatzen. Maiz entzuten dugu, jakiteko noragoa zen, jakin behar da nondik gato zen. Geroz eta argiagoa da beraz, noragoa zen. Gora Euskal Gazteria. Ez geunden konforme, ez gaude ados, tximeletak askatzera gatoz. Lezoko elurretan, kanboko lurretan, oi hartzungo euritan, elorrixoko argitan, zaldibiko menditan, etxarriko izarretan. Geratzen da bidea, ez bada bidea, bateko nola bidea, gurea da. Ez geunden konforme, ez gaude ados, antziegoak eta zatoz. Ez geunden konforme, ez gaude ados, tximeleta askatzera gatoz. Bidea izegi, amets bati jarraika, hori baita tximeleta, etengabeko eraldak eta metamorfosia. Geratzen da bidea, ez bada bidea, bateko nora bidea, gurea da nirea, iezaria, bihurtzen duena, ieskidea. Ez geunden konforme, ez gaude ados, jantziegoak eta zatoz. Ez geunden konforme, ez gaude ados, tximeleta askatzera gatoz. Askatzera gatoz. Tximeleta! Gazte mugimendoko kide izatean, ere kasuan behintzat, jarraiko kide izatearekin batera iritsi zen, 80ko hamarkadaren bigarren herrialdean, edo sentipen daukat behintzat. Aurretik gazterakundeak antolatzen zituen ekimen ezberdinetan parte hartzen manun ere, nola baitak nintzen partaide sentitzen.
Garai hartan gainera jarraiko kide izateko, aurre militantzia mailetan parte hartu ahal izateko proposamena jaso beharra zenuen jarraiko militantzia baten aldetik, eta bertan hainbat gaien inguruko hitzaldia jasotzen zian, Euskal Herriko historia, marxismoa eta bar. Eta benetako horea zen gonbidapen hori jasotzea, zugan nolabaiteko konfiantza zegoela suposatzen zuen, tipo jatorra zinela, langilea, ziartzeko modukoa, eta behin aurre militantzia maila bukatuta, Auzoko herriko taldean lanean hasteko unea zen. Jarrain sartzea deliberatuz gero noski, ze azken hitzaldiaren ondoren galdetzen zizuten benetan gazterakundeko kide izan nahi ote zenun ala ez. Eta horrela hasi zen nire ibilbidea militantzia politikoan. Eta jarrai benetako eskola izan zen niretzat. Ze gehienak bezala, abertzale gisa iritsi nintzen jarraira. Eta ez bakarrik militantzia politikoan, bai eta beste arlo askotan ere, ze balor ezkertiarrak eta horrelako jaso ditun, eta beste gizarte mota bat posible zena ulertzen hasi nintzen. Ez politikari profesionalak, lumadun txakurrak, edo eta gizarte eredu zaskituek saldu nahi zigutena. Eta Euskal Herriak herri aski izan da zuen gizon eta emakume libre susatutakoa, eta bestela ez duela baliorik izango. Ondoren etorri ziren, Itsubisoren aldeko borroka, gazte topaguneak, mendimartxak, eta bar, eta ekimen guzti hauekin nolabait historia egiten ari ginela iruditzen zitzaidan. Gure herriaren askatasuna lortzeko borrokan gure aletxoa jatzen ari ginela. Eta jarrai usteko unea iritsi zenean, asko tristetu nintzela onartzea dagokit. Ze urtetan nire egunerokotasunaren partea izan baitzen, baina borroka lak bezain ederroretan beste urratz bat emateko unere iritsi zitzaidan. Gehiago ematekoa, nahiz eta nire burua jarraiko kide gisa ikusten nuen. Ze nire bizitza markatu baitun gazterakundeko kide izateak. Espetxea etorri zen gero, baina urte guzti hauetan gazteen mugimenduari nondik norakoak jarraitu ditut, eta ez dut deskonektatu. Kartzelan, aikataziko lagunekin konpartitzeko aukera ere izan dudalarik. Etxe hauetan inposatu nahi izaten diguten komunikazio eza eta desinformazioari aurre ginez, interes handiz jarraitu dut gazte mugimenduare bilakaera. Izan dako eztabaida ezberdinak, burututako kanpaina eta ekimenak, eta bat. Eta harrotasun puntu bat ere sentitu dut, kateak ez duelako etenik izan. Gu gure aurreko lekukoa jaso genuen bezala, gure ondonengoek gurea jaso dutelako. Euskal Herriko gazte mugimenduak aurrera eginez. Gainera, txapelak entzeko moduko da belaunaldi berriek egitako lan guztia. Azken finean, gazte mugimendua Euskal Herri osoan errotzea lortu baitute borroka eta lan molde berriek erabiliz, autokritika eginez, hausnarketa da sakonak burutuz, eta bar. Egungo gizartean guztiz txertatua daudela agerian utziz. Eta garrantzitsuena zera da, beti oso horrek izan dutela, gu gure garaian izan genuen bezala, erakundeak helburu konkretu batzuk lortzeko tresna besterik ez direla. Eta hauek eman beharreko ematean aldatzea komeni dela, independentzia eta sozialismoaren bidean aurrera pauso berriak eta ausartagoak emateko. Eta horretan behar dut egun aurrera daramaten eztabaidarekin. Aurrera neska mutilak. Jazta. Gabon guztioi. Ibilbide luze honen ostian, mengare, ez dakizu eze pos ematen da zuen hemen guztia, baina da zinez. Ez dakila, nahiko nintuzke formalismo guztiak albo batera eta pixka bat oinarte egin dugun muguan bizipenetatik eta sentipenetatik erroain gaztetik gaztera. Pertsonalkinik, enoan bizi izan topazun sorreria bere baitan, bigarren planoak bizi izan eman. Eta argi daukatena da, topaketa haietan eta topatun sorrera haietan bizipen horiek, sentipen horiek eukizibela benetako garrantzia hori ez, oinarrexan hori zeukela. Eta bizipen horiek harremanek eratzen zituela ez. Argi daukat, gaztein arteko harremanen ondorixo izan zala topatu bera eta izan dela gazte proiektu komunikatiboa bere urte luzietan zehar. Eta gau, egizia esan, ez daukat ningu asmorik zuei proiektu era berritu hau aurkezteko, agitazko sorpresas hartu duzuela kontua. Batzu ikustauko jaltuen beste batzu diez, baina bueno, nien atorre zer aurkeztean, badauka gomendik aurrera denbora deixente, kuskusiatzeko, saltzeatzeko, alkarri barre egiteko, alkarrekin ikasteko. Eta ni gaur hemen nahi dutena da, egunez egun topatu eta proiektua bera posible egiten daben ekipo hori guztia aurkeztia. Zetzeman arren, kriston lana dago aurrera etaratzea, eta nik, ez dakit nahiko bakarra sentitzen ez hemen, eta nahiko nintuzke nire onduan neuki, nire onduan egoten dienak egunero, proiektu aurrera etaratzen debenak, blogari guztiak, infoko guztiak, olaratzaile guztiak,
torri zaikien mesedez nire ingurura horti basa bizte, badakite zenbaitu basa hostela. Lehenengo etortzen da, asaltzea aldaketa hau ez dela ondara hilabete batzuk edo indala gutxi emandako hausnaketen ondorio utza, aldaketa hau urtietako lanketa baten ondorio da, batuta eman ezarren. Urtietako kontua da eta kontua da guk eukidu dugula aukeria aurrera pauso emateko. Ingo zitsugun akatz asko, mordo bat, ziur, hankasartzea hundixak, kistonak, karranizak. Baina ziur nago bai gauza asko ondo indo guzela. Eta hortan sinistu beharra dugula gainera. Askotan sentitu dut, proiektuko kideen eizen momentutik nahiko kontrakorrente edo bai korrontean kontra ibilgala sarritzen. Eta iruditzegata izan dela harreman horrek ondo lotu ez dielako, ondo zaindu ez dielako. Eta azpimarratu da harremanena behin da berriz, badakitelako proiektua zerbait bada, dala kalian guk geuk elkarrekin sortzen, eratzen, zaintzen, maitatzen dugu zen harreman horien guztien izpilu dela. Eta emendaren guzti hauek eta falta dien danak, 50-60 inguru izango gara horratzean pantailatzeko friki horrek. Horre danak be, lan handixa eukiko dabe bendik aurrera, zuekin olako gertuko harremanak sortzen. Baina, bueno, nik uste dute badaukera nahikoa gogo, hartu dela batzu dira polemiketan hasi dira, beste batzuk ez, baina, bueno, sin más. Eta kontuan hartuta zen bat muga, eta ze baliabide ditugun, nik uste benetan txapelak entzeko da egin duguna. Pixka bat animo bera gara momentu honetan, eskerrak ematea guzti hori, zuek egiten duzulako egunez egun posible hau, kristona da zuekin lan egitea, eta eskerrak ematea proiektuan sinistu duzuen orori, zuek zate topatu, zuek zate gazte proiektu komunikatiboa eta zuek bari ez bari inungo zentzurik eukiko. Eta... Hasieran bialdu dugu musu bat bestalde hortara. Ni personalki beste lastan potolo bat beda nahi dutzat jai hori. Egunero irribarre hori esgaltzearen eta izatearen proiektu honetan sinistu daben itxu-itxuan, ez dakit beran beste inok sinistu daben honetan eta honek beretik asko dauka. Eta amaitzen juteko, batzuk dugal gorzatuta egongo esaten. Esatia guk gure gogote ilusio danak ipiniko guzela, badakigu bidea ez dela politxe izango momentu banetan, beste askotan bai ziur, eta horrek aprobetxo mea ditugu. Baina, bueno, esatia hori, gure gogote ilusio horre danek, ez daukela inungo elmugarik zuenak jartzen ez badituzu, ez? Eta egunez egun, gonbita edo nahi duzuen moduan ulertu. Txoko hau elikatzera, guztiok harremantzera, eztabaidatzera, gure kritikotasun hori lantzera, hausnartzera, elkar gozatzera, pixka bat harreman horiek estutzera, kaletik sarera, saria bai dauko oinarri, baina oinarri zentzu organ ulertuta ez, sareko zentzu hori ulertuta eta beti be kaleko izpilu horren baitako zerbait izan da ez. Eta horrela itzik dinogu eta esan dugu urte askoan zehar sentitu pentsatu egin eta adierazi baita
mina handia indoskulako, sentitzen dugun, pentsatzen dugun hori gure barruan eskutatziak, eta dalako garaixa, pixka bat kanporatzeko eta elkarrekin ikasteko eta elkar gozatzeko, ez? Eta, gogoratu nahi dut, proiektuko kide zahar batek duela gutxi beran agotik entzuneban, badaukula olako konplejo bat ematen da bela proiektu txikixak behar ditugula, koherentzian izenian, eta hori ez dela hola. Proiektu handixak behar ditugula, ambiziozuak izan behar garala, eta gero, jobia bat listoia bat jauko dugula. Guk listoia altu jarri dugu, baina ziur gara helduko garela, zuei esker izango da hori, eta beste barik, aupazuek, animo eta guazen aukera hau aprobetxatzera. Gazterixiak behar dau kalera atera. Kriston beharra dago kalera ateratzeko. Ni etorri naiz Bergaran herrira eta hori jendeago ilusioakin, goguekin. Kapitalismoa etengabe ibiltzen da eta kriston desmasiak eragiten ditu. Zapalketa izugarriak gazten kontra ere bai. Beraz, bada arrazoin asko ez etxean egoteko. Ni pertsonalki privilegio bat dala, esango nuke. Gazte antolakundeko kide izatea. Mundu bat. Lagunekin batera, kideekin batera, azpimarratuko nuke maitasuna. Niretzako larrehostia da hitza. Hitz batea larrehostia, ez? Baina bai, dena eman bitez, dena, ez? Unean eta txarrean eta gauza batzuk osonak, baina izan naizena eta izango naizenaren lekuko mutu bat da. Eta hori galduko banu, nik oso argi daukat, dana galduko neuke. Ezerezean urtuko nintzatek, ez? Eta beraz, nik hori nire bihotzaren plegutan oso ondo babestu eruaten dut. Tximeleta gara. Tximeleta zara zeu ere. Egunerokora egokitzen zara. Egunero aldatzen. Eta egunero aldarazten duzu mundua. Badakigu, orain eta hemen egiten dugunak, bihar eta nonbait eragina izango duela. Badakigu tximeleta egoez haizeari egindako laztan bat baino ez garela. Baina gaurkoz horixe izan nahi dugu. Eta gaur ez betetzen ditugu geuk zeruak, egun batez, egun betez. Egun batez baino ezin delako izan tximeleta. Eta geu egunero jaiotzen garelako. Ni jarrairen zati bat naiz. Eta gainera be, harrotasun oso soldarikatzen du bana. Jarrairena eta beste hainbat gauzena ere bai. Baina jarrairena da sustratoa. Hori da ipintzen duzuna lurra, horrazten da kimua. Kimua hortatik aurrera gero garatu egiten da, ezta? Baina kimua da izen jarrai. Eta oraindik lur berean jarraitzen du hasten zuhaitzak. Eta hori nazni, hori izan da jarrai niretzako, eta ez nioke ukorik egingo horri, ezer gatik ere ez. Hankasartzeak hankasartze eta birtudeak birtude. Hori nazni. Niretzako errebeldia. Modu interesatu batien plantietan da bilela ontxartu gauzela, lehen ondo ginela eta ontxartu gauzela, ez? Irakurketa hori ingo bagendun lehen ez ginen antolatuko, gure bizi baldintzen alde eta antolatu ginen. Irudimena, ausardia eta kemena. Tresna bat agortzen dela, baina borroka inundik ere ez dela bukatzen. Inundik ere, borrokatzeko arrazoinak ez dira falta. Nik uste dut indarra dela. Indarra ikuspegi ezberdin partetik. Indarra
benetan gazteria daukon grinaren izpilua izan dalako, indarra eraso guztien aurrean gaitasun eukin dauelako buelta emoteko, indarra erronken aurrean inongo bildurrik ez duelako aurkeztu eta jakinda egon daitezkeen zailtasunak ere aurrera joko duelaren irmotasuna sinismen eukin duelako. Gazte mugimendua niretzat geldi ezina da. Una maravilla. Bizipoza, zure parte bat ez duzun astuko inoiz. Berdin izango da, ez daka zerikusi, ez du zerikuri eta ala behar du gainera, baina bai, lortu behar da memoriaren transmisio hori eta nortasunaren genetika hori barru-barruan eramate, hori gauza handia da. Ni nahiko seguro nago ez du laztuko. Tximeletak bere garaian ar bat izan zela ez.